Ongi etorri Nafarroako Gobernuko ELZ zerbitzura. ELZ-ak informazioaren eta komunikazioen teknologien erabilera errazten die Nafarroako Gobernuko erabiltzaileei. Gure kasuan, IKT-ek berekin dakarte 13.000 ordenagailu eta 5.000 inprimagailu baino gehiagoren kudeaketa. Haien bidez, kalitatezko zerbitzu publikoa ematen zaie herritarrei. ELZ-ak IKT-ak erabiltzeko eta mantentzeko lanei loturiko gorabera, eskaera eta galderak biltzen, kudeatzen eta konpontzen ditu. Erraza da gure zerbitzura iristea. Hiru bide ditu, 24 orduz, urteko 365 egunetan eskura daudenak. Ohiko ordutegitik kanpora, zerbitzua indartzen da guardia lokalizatu batekin, gorabera kritikoetarako. Tiket bat erregistratzen dugu behar diren datu guztiekin. Jakinarazteko, mezu elektroniko bat bidaltzen dizugu. Tiketari lehentasuna ematen zaio eraginaren eta presaren arabera eta baloratzen da urrutitik konpontzen ahal ote den. Hala ezpada, ELZ-ako teknikariek bertatik bertara parte hartzen dute edo bestela bigarren edo hirugarren mailako taldeetara bideratzen da. Amaierarekin batera, mezu elektronikoa bidaltzen dizugu eta aukera ematen gogobetetasun inkesta bat betetzeko. ELZ zentralean hasten da dena. Deiei eta mezuei harrera egiten diete. Tiketak erregistratzen dituzte. Kontua konpontzeko alegina egiten dute, beren tresna eta prozedurak erabiliz. Tiketak diagnostikatzen dituzte eta beste sostengu talde bati berresleitzen dizkiote hala behar denean. Tiketak amaitzen dituzte, 24 bider 7 dute lanaren ordutegia. ELZ-ako teknikari bat bertan egotea ere beharrezkoa izan daiteke. Arreta fisikoa behar duten tiketak konpontzen dituzte erabiltzailearen lanpostuan. Talde desberdinetan antolatuak daude. 8:00-tik 3:00-etara lan egiten dute salbuespenak badira ere, hala nola liburutegietarako zerbitzua. Tiketak arreta espezializatua behar badu, bigarren edo hirugarren mailako teknikari taldeak abiatuko dira, haiekin koordinatu eta lan egiten baitu. ELZ-ako profesionalak zerbitzuaren gakoa dira maila handia mantentzeko. Prestakuntza etengabea hartzen dute, bai teknikaldetik, bai trebetasun pertsonalen aldetik. ELZ-ako jokabide kode etikoa aplikatzen dute. Aldian behin, bertatik bertarako taldeen artean txandakatzen dira. Nola aritzen diren aztertzen da. Erabiltzaileekin aritzen diren teknikariez gain, ELZ zerbitzuak beste lantalde bat du, kudeaketa lanetan baizik ibiltzen ez dena. Zerbitzuaren hobekuntza, diseinua eta kontrola. Proiektuen kudeaketa. Adierazleen segimendua. Tresnen ezarpena eta bilakaera. Pertsonen kudeaketa. Txostenen prestakuntza. Eta aurrekontuaren kudeaketa. Urtero, 45.000 dei baino gehiagori egiten zaie harrera. 40.000 mezu baino gehiago jasotzen dira erabiltzaileen gandik. 30.000 eskaera baino gehiago iristen dira IKT zerbitzuen katalogoaren gainean. Eta 100.000 tiket baino gehiago erregistratzen dira. Gure kalitatea gure bermea da eta hobekuntza etengabea gure xedea. Argibide gehiago nahi baduzu, zure esanetara gaude. ELZ, noiz nahi, non nahi, konponbideak eskaintzen.